16. mendean Bernard de Etxeparek bere poema liburua argitaratzen duenean, gutun bat eta desafio bat altxatzen ditu. Gutuna, hain zuzen, euskara jalgiadi plazara, euskara jalgiadi mundura da. Eta desafioa, euskara inprentarekin ezkondu nahi baitu. Hala ere, lehen 4 mendeetan, 581 obra bakarrik euskeraz argitaratzen dira. 1970 mugatzat hartu behar da, urtean 50 obra aurkitzeko. Eta 1980an, pixkanaka urratsak handitzen joaten dira, 200, 300 eta azken urte honetan 400 obrataraino urtean. Zertzen bada Euskal Herria 16. mendean. Zertziren euskaldunak eta zertzen bereziki euskara. Beldur bat badut, Bernaten oihua ez dut eran nahi alferretakoa izan zela, bainan oihartzun eskasekoa bai. Eta noizbait, gure mendean hain zuzen, Bernaten deiak, Bernaten dei ozenak gure beharriak jo baditu, zergatik izan da askatasunaren oihua delako. Eta askatasun beharra gure hats, gure arnaz bihurtu da. Euskarak mundu zabalera atera behar duela, bai. Bainan ere, munduak gure mundu txora sartu behar du. Daukat munduko kultura guziek gure euskal kultura aberastu, ernaldu behar dutela. Gure nortasuna bizkortu eta azkartu behar dutela. Eta Bernat Etxepareren mezua eta deia entzunik edo, ni aurrere euskara lorrean, neure baratze xokoaren aitzurtzen ari naiz, hori da Bibliaren itzultzen. Biblia da munduko libururik itzuliena, argitaratuena, munduko libururik hausnartuena, munduko libururik irakurriena. Eta Biblia itzuliz uste dut, neurri zabal batean munduko kultura handi bat, hebrear kultura, munduko bigarren kultura handi bat, grekar kultura, gure herrian sartzen dela, gure kulturaren aberasteko. Eta ez dut uste Bernat de Etxeparek alde hortatik ukatuko nauela. Nik euskal hiztegi bati begiratzen diodanean, irudipena dut triskantza edo katastrofe handi batena. Iruditzen zait han dauden hitz asko hilda daudela, ze naiz paperean idatzita egon arren, kalean ez dira erabiltzen. Eta beste hitz asko berriz gaixo bezala daude, eta oso nekez erabiltzeko moduan. Ez da gurea Inglaterrako eskritore baten kasua, ze hango eskritore batek bere atzetik milaka eta milaka liburu dauzka, eta badu hizkuntza beraz bat, ia mundu guztian hitz egiten dena, eta alde horretatik gure lana nekosoa da, eta zaila. Baina arazoaren bestalde bat ere badago.
eta baditu euskal eskritoreak bere alde jokatzen duten zirkustantzia batzuk ere. Esate baterako, gure lanean aurkitzen dugu berritasun kutsu bat. Hizkuntza guztia daukate indar poetiko bat. Eta indar poetiko hori ateratzeko eskritoreak saiatzen dira. Gure kasuan, indar poetikoa nolabait esateko Virginia dago, ia inork ez du ikuitu, lo bezala hizkuntzaren barruan, eta ezer gutxi saiatuta lortzen ditugu gauza, nik uste beste hizkuntzetan oso zailak direnak. Jakina, Inglaterrako eskritore batentzat, Shakespeare eta beste hainbat pasa eta gero, oso zaila zaio eskritore horri zerbait berri inventatzea. Orduan, bataz beste, esan genezake, oraindikan garaiz gabiltzala Etxepareren desioak betetzeko. Eta hortan, asko lagunduko digula, berak zuen espirituarek, bere arrotasunak eta bere alegarantziak eta berak zeukan mundua jateko gogura. Ze hori ere ez du oztu behar, hau Euskal Herria dela, baina baita ere mundua dela, eta behin poeta batek esan zuen bezala, hau dela, hain zuzen, munduak Euskal Herria izena hartzen duen tokia. Une honetan, Shakespearen Romeo eta Julietaren zati batzuk ari gara, bikoizten, eta hemendik gutxi barrura, Ricardo hirugarrena egiteko asmoa dugu. Brow, a bomb as big as a young Hawthorne stone. Father's not, he cried bitterly. Muturrez aurrera erori altzara esan zion gizonak. Ba, hundiagoa zarenean, atzekera jauzi behar duzu, ez da ene maitea? Ume, koitaduak! Negarrari utzi eta esan zuen, bai! Eta zuk ere hobezenuke barreari utzia, Zama. Bai, barkatu nahikoa da. Brow, a bomb as big as a young Hawthorne stone. Father's not, he cried bitterly. Muturrez aurrera erori altzara esan zion gizonak. Ba, hundiagoa zarenean, atzekera jauzi behar duzu, ez da ene maitea? Ume, koitaduak! Negarrari utzi eta esan zuen, bai! Eta zuk ere hobezenuke barreari utzia. Bai, barkatu nahikoa da. Azpimarratu zuen, eta gizonezko eta emakumeen eskubide eta berdintasuna aldarrikatu. Agiriak 23 puntu zituen, eta ditu, oraindik ere, eta denak ez badira ere, horitako hainbat aipatzeko aukera izango dugu hemen. Asmo horretan, etorri zaizkigu. Hortxe, bale, geldi. Abokatua. Bien. Salaketa Izena bai, elkartekoa. izena. Gierrez. Nere arloan dauzek gauzatzen. Kanporrak airona. Hori da. Bueno, oain eraman kamara erabat eskubitara, Andoni. Eta aurrekoak erakutsi. Piskat ezkerratik eskubira begira, hori da. Denek ezkerratik eskubira begira, hori. Aurrekoa maizket, hori da. Kontua da gaur egun, zoritxarrez, giza eskubideak zapalduta daudela, boterea zapaltzen dituela, guk zapaltzen ditugula. Guk zapaltzen baditugu, esan nahi dugu, guk zapaltzen dugun horrek baino botera handiagoa dugula. Esan nahi dugu, boterea neurri diferentetan neur daiteke. Nik uste zoritxarrez gaur egun gertatzen dena da, Euskara, jalgia adi mundura, bai, bainan ere, mundu guztia datorla gure plazara, dantzara.